Estibaliz Ernaez, sailburu ordea da, teknologia eta berrikuntza eta eraldaketa digitaleko sailburu ordea da, eta berak aurkeztuko dizkigu zeintzuk diren urrengo 6. ediziorako aurreikuspenak. Ongi etorri, lehenik eta behin eskerrik asko etortzeagatik Bind 4.0ra. Eskerrik asko. Ziur nago, adibide asko ikusi dituzuela, zoragarriak guztiak, arrakasta kasuak daude 4.0 industrian, eta horiek ikusi dituzue. Berrikuntza irekiko plataforma hau garatu eginda 4.0 industria garatzeko programa baten bidez. Programa horrek urtero aukeratzen du talenturik onena eta startupik onenak mundu osoan. Eta hori egiten da gure agindua delako eraldaketa digitalari dagokionez gure sektore estrategikoak indartzeko eta babesa emateko ekintzailetza hub honi. Ekintzailetza aurreratuko hub bati. Bind 4.0 badoka merezimendua startupi zerbide ematen dielako mundu mailako enpresetara. Eta horrela aukera daukate proiektu errealak garatzeko eta diru sarrerak lortzeko startupentzat. Eta horrek eragina dauka eragile korporatiboentzat hemen ikusi dugun bezala. Baina horrez gain startupei aukera ematen die, babesa ematen die eta babes neurrien pakete bat eskaintzen die. Diseinatuta dagoena garapen komertziala txertatzeko eta inbertsio prozesua txertatzeko euskal industriaren ekosisteman. Startupek aukera daukate bestelako sareko lan abaguneak baliatzeko enpresekin, inbertsiogileekin eta beste startup teknologiko batzuekin. Bind 4.0 arpidei plataforma paregabea eskaintzen die hasi ahal izateko eta aitortza handiagoa lortzeko Europan. 5. edizio honetan, eta gaur bukatzen da 5. edizioa, 758 startup aurkeztu dira eta laguntza jaso dute 57 bazkideen babesa lortu dute eta horietako batzuk aukeratu ziren 40 proiektu garatzeko eta horrek diru sarrerak sortu ditu. Zehazki 1,7 milioi euro baino gehiago sortu ditu startupentzat eta diru hori guztiak erakusten du Bind 4.0 gero eta handiagoa dela eta indartsuagoa dela. Hala, hauze hasi zen 2016an, eta ordutik ona, 2016tik ona, 2200 startup baino gehiago hartu dute parte honetan. 130 baino gehiagok aukera izan dute proiektuetarako, eta 200 proiektu industrial baino gehiago garatu eta edatu dira, eta startupek 6,5 milioi euro baino gehiago lortu dituzte guztira, etorkizunera begira. Eta 6. edizioari dagokionez, gaur hasiko dena, 2 albiste eman behar dizkizuet. 10 enpresa berri sartu dira programan Artetxe, Cofares, Erreka, Itatzi eta EBD, Onera Taldea, B4Q, Ramondin, Suet eta Osakidetza, besteak beste. Horiek guztiak sartu dira programan. Eta horiekin Bind 4.0k baditu 75 konpainia bazkide eta horiek guztiak daude prest harremanetan jartzeko, elkarri eragiteko startupekin, proiektuak garatzeko, proiektu errealak, oinarrituta egongo direnak teknologiarik berritzaienetan. Bigarrenik badugu beste programa pilotu berri bat, jakin badakigu Bind 4.0 oso arrakastatua dela eta horrek esan nahi du hobetzen jarraituko dugula. Eta horrek esan nahi du gure horizonteak handitu behar ditugula eta ezagutzak transferitu behar ditugula. Eteetara heldu arte Euskal Herrian urrengo edizioan abian jarriko dira eta bideratu egingo dira kluster desberdinak Euskal Herrian, lotura gehiago sortzeko ETN eta startupen artean, eta erronka teknologikoei aurre egiteko, hori guztia gure webgunean laster argitaratuko da. Eta azkenik, gustatuko litzaidake eskerrak ematea guztioi. Hala, Bind 4.0 albidetu duzuen guztioi, eskerrik asko parte hartzen duten enpresei, eskerrik asko guztiei, eta eskerrik asko erdiguneko elementua osatzen duten guztioi. Horrez gain, eskerrak eman nahi dizkiot mentoren taldeari. Eskerrik asko zuen lanagatik. Eta eskerrik asko ere bai startupak
babesteagatik eta laguntzeagatik denon artean jarraituko dugu aurrera egiten eta indartsuak izaten jarraituko dugu. Hala, ekimen publiko pribatu honi indarra ematen jarraituko dugu. Eskerrik asko Estibaliz eta jarraian urrengo edizioaren kartela daukagu Basque Open Innovation Platform.